Astelehenean joan behar izan zuen donostiar gazte batek Auzitegi Nazionalera terrorismoa goratzea akusaziopean. Pasa den larunbatean Donostiako 15 gazte auzipetuek deitutako manifestazioa debekatu zuen Fernando Andreu epaileak, eta debeku agindu honekin batera, deitzailea zen gaztea Auzitegira deklaratzera deitu zuen. Gazte hau Madriletik bueltatzen ari zela, eragile ezberdinek auzipetuek egindako bilkura eskaerari erantzun zioten Donostian. Bertan, gazteek jasotako debekuaren aurrean, eragileon prestutasuna azaldu zen, testigua hartu eta gazte hauek zein sententziarekin epaiketa politikoekin eta eskubide zibil eta politikoen alde dagoen orok, beren protestarako eskubidea izan zezaten. Horrela, ostegunean, prentsaurrekoa eskaini zuten eragile eta gazteek, bai debekua bera salatzeko, zein azaroak 13rako beste manifestazio bat deituz, eskubide zibil eta politiko guztien alde, gazteria aurrera lelopean. Manifestazioan milaka lagun bildu ziren, eta gazteek aukera izan zuten sententzia eta orokorrean epaiketa, zein 2007an hasitako prozesu guztiaren motivazio politikoak salatzeko. Azaroak 10rako Eusko Jaurlaritzaren barne sailaren iniziatibaz abiatuta deitua zegoen biktimen eguna. Egunaren izendapen eta ezartze hau egin nahi dutenean, PSOE, PP eta PNVek Estatu Espainiar eta Frantziarrak Euskal Herriaren zapalkuntzan eragindako milaka biktima eta errepresaliatuaren errealitatea izkutatzen dute. Ez da biktima hauek eta beren senitartekoek askotan isilean sufritu behar izan dutenaren inguruko aipamenik egiten. PSOE, PNV eta PPren ekimen honek Euskal Herria eta bi estatuen arteko gatazkaren errealitate partzial eta desitxuratua egiten du, bazterkerian eta ukazioan areagotuz. Gatazka politikoa ukatuz eta biolentziaren erabileraren irakurketa partziala eginez. Donostiako udaletxean ere, Euskal Autonomia Erkidegoko udaletxe guztietan bezala, mozio bat aurkeztu zuten plenoan. Mozio honek, biktimen inguruko irakurketa oso partzial batetik egindako puntuak barnebiltzen zituen. Eta hauela izanik, udaletxeko alderdien artean ez duten lortu erabateko adostasunik gai honen inguruan. Adibidez, Donostian bertan udalgobernuko kide diren Aralar zein alternatibak ez zioten testuari babesa eman, eta ez ziren udal instituzioak deitutako kontzentrazioan egon. Egun hau, eta batez ere biktimen inguruan egiten diren irakurketa eta planteamendu partzialak salatzeko asmoz, genozidioaren biktimen elkarteak kontzentrazioa deitu zuen arratsaldeko 8:00 bulebarrean eta 100 lagun bildu zituen. Larriak dira oso azken egunetan Sahara herritik jasotzen ari garen albisteak. Marokoko armada errefuxiatu zelaietan egiten ari den sarraskia guztiz arbuiagarria da. Hau salatzeko elkarte ezberdinek deitu zuten elkarretaratzea ostegun arratsaldean.